beldurra. Ez da atsegina, ez da? Zeinek ez dauka bildurra? Edo zer gauzeren bildurra izan gaitezke. Hona hemen, bildurrean oinarritutako historiotxo hau. Matxin, etzen gainerako haurrak bezalakoa. Munduko haurrik bildurtiena zan Matxin. Aitak, lehengoz eskolara eraman zuanian, haren hankari gogor heldu, eta ia galtzak apurtu zizkion. Ai, haze bildurra! Oiukatu zuen xagutxo baten moduan. Arratzaldian, mutikoa lasaitu nahian, zora eraman zuen amak. Tximu bat hurbildu zitzaion kakauetezke. Amaren besoetara jauzi egintzu Matxinek. Ai, haze bildurra! Oiukatu zuen berriz. Egun hartan, Amona Arrosaren etxean lo egitekoa zan Matxin, eta hantxe geratu zen. Gauean, komunera zijoala. Estropezu egin, eta sudurrez aurrera erori zen. Ai! Berehala jaiki zen, eta ispiloaren aurrean bere burua ikusi zuenian, elefante oihu bat egin zuen. Hau bildurra! Matxinek pentsatu zuen, oihu erraldoi bat bihurtu zela. Amona Arrosa segituan azaldu zen, eta haren aurpegia ikusi orduko, esan zuen, hau kolpe hartu duzuna. Amonak muxu eman zion, eta mimoak egiten zizkion bitartean, hizketan hasi zitzaion. Ai, baina Matxin, nolatan naiz hain bildurtia? Ire bildurren bilduma egingo bao? Munduko txapelduna izango intzateke, munduko txapelduna! Matxini, asko gustatu zitzaion ideia hura. Orduz geroztik, kutxa haundi badaka Matxinek, eta hantxe sartzen ditu bildur guztiak. Egun batez, bilduma ikustera gonbidatu zituen bere lagunak, Unax, Aira eta Laida. Hauek ere, euren bildurrekin joan ziren. Unaxek beldurra handia zien sugeei. Laidak ikara izugarria fantasma urdinei. Airak izu ikaragarria trumoiei. Horrela, 3 bildurrak kutxan sartu eta tapa itxi zuten. Geroxeago, ireki egin zuten berriz, eta zeretzan atera handik. Beldurrak eta beldurrak. Ipurdian, ziztakoak hartzeko beldurra. Komunzulotik joateko beldurra. Inurri bat belarritik sartzeko beldurra. Bakarrik geratzeko beldurra. Arratoienganako beldurra. Eta gehiago. Zaurien odolak sortzen duen beldurra. Ilargi erortzeko beldurra. Eguzkia desagertzeko beldurra. Izarrak zerutik eramaten dituen haiziaren beldurra. Gau batzuetan agertzen diren mustroenganako beldurra. Bildurrez hiltzeko beldurra! Eta elefante talde batek bezala egin zuten oihu. Haze beldurra! Oihuarekin, bildurrak ere izutu egin ziren, eta kutxan sartu ziren berehala. Matxinek giltzaz itxi zuen kutxa. Esan zuten laurek. Elkarri begiratu eta barrez hasi ziren. Orain, beldurrak harrapatzen ibiltzen dira, euliak balira bezala. Eta haien barreak handitu ala,
alaxe doaz beldurrak txikitzen, txikitzen, txikitzen. Beraz, badakizu, beldurra ez betetako beldurra badaukazu, sartu kutxan eta tapaitxizazu.